Opa denoi, deprodigizketan, eta bueno, hemen gera oaingoan bideo ezberdin batean, hainbesteko modon dagoen jolas berri batekin, Pokemon Go, pentsatzetan ia guztiok ezautuko izutela, eta jolasten nahiko izetena. Eta bueno, herramienta polit bat dakarkizuet, pixkatera guzteko Pokemonen evoluzioak eta nola egin, eta lamuntzea espero dizuetana, zea hontan, bintzat. Zein evoluzionatu eta ikusteko, pixkata salduko dizuet hori. Eta, beno, ez dakit bideo gehiago ingo dituten Pokemon Go-taz, akaso batzuk egiten dituz. Momentuz ikusten nahi izatea, hor eskubian dagona ez da mugikorra zuzenean, da argazki bat, ze momentuz ez eta azmatzen mugikorra ordenaiotik ikustea jartzea. Azmatzen badet, akaso bideo batzuk egiten ditut. Piskat erakutziz nire taldea eta, baina, bueno, momentuz horrela izan beharkoa, bideo untarako mintzat, niko improvisatu aldita. Eta, bueno, gaur ze ikusiko dugu, saiatuko gera, nola azaltzen detan. Zuk, adibidez, nire Pokemon hau ikusten zute, bisigu ez, Vaporeon badaukat. Eta ikusten dezute horre eskuinean, nola, karamelo kemanala barra betetzen jutu zaion. Oda, Pokemonan goian dagon, zirkuferentzia ardia egiten duen barra hori betetzen juten da. Zertatzen da, barraren puntu horretarako, nire Pokemona dauzka, eta ni 12. maila izan da, entrenatzaile bezala. 758 puntos de combate. Hortaz, posible da puntu hortan, 758 baina gehiago izatea edo gutxiago izatea. Hori da, Pokemon hori ona edo txarra atera zaizunan arabera. Beraz, hori jakiteko zu, jolasean bertan ez dakizu Pokemon bat ona edo txarran, ze zuri zenbakiet ibintzaizu, baina zuk ez dakizu hori maksimoa zenbaden puntu horretan agertza eta minimoa. Horretarako, horri alde hau egin dute, más o menos ez da guzti zehatza, baina zaiten duna. Intuitiboa, neko hona da, Eta desente lagunduko izue jakiteko ze Pokemon evoluzionatu. Ze askotan, pentsatzen dugu, eta nik pentsatzen nuen, Pokemon bat evoluzionatu bertzenean, PC gehien zituena evoluzionatzea komunizela, ez? Hau da, hartare gero, polbo estelar gutxien erabiliko genituen, fuertetzeko. Ze gertatzen da, akaso, goraino igota dagona baino gehiago komeni zaizula, beheko bat zeitea. Nola da, esango dut. Beheko bat... Beheragoko dagoen bat evoluzionatzea. Etzin nintzere hartzen da. Eta bueno, ikusiko dugu nola erabiltzen den herramienta hau. Sartzen gara, Silph-Road jartzen dugu Googleen. Neko horrialde ondo dago, ikusteko datuak ipintzen dituzte, Pokemon guztienak eta, baita esperientzia eta ze nola irabazten dezun. Neko hau zaude, entrenatzaile nivelez igotzeko eta ze sari ematen dizkitzuten da. Baita mugimenduak, zendian potenteenak, momentu honetan. Eta azkenen guri inporta zaizuguna oraingoan, ez? Hau da, The Pokemon Rater hau. Beraz, sartzen geha hemen, eta egiten deguna. Lehenengo gure Pokemona behiratuko dugu. Kasu honetan Vaporeona da. Klik egiten dugu irudian, eta ateratzen da alako lista bat. Hemen aurkitzen dugu gure Pokemona. Vaporeona, dagoela, hemen. Sakatzen dugu. Eta, bueno, parentesi bat, orain momentuan jolaseko Pokemoni fuertena Vaporeona da, punto. Ni antikei burua juntzaio eta jarri du era batera, ze Vaporeona fuertena da, jolasetik. Dragonite, Gyarados, da igual, Vaporeona da fuertena. Beraz, Eevee bat baldin mauko zute evoluzionatzeko, Vaporeon batera evoluzionatzea gomendatzen dizuet. Eta Eevea evoluzionatu aurretik ere, orain egiten guazena behiratu. Eevee hori alden perfektuena izateko. Honek azken fina hori esango igu. Ze perfektutasun puntu daukan. Eta orain ikusiko zute ondo.
ze esan nahi duen perfektua izatea edo txarra izatea Pokemona. Hortaz, Pokemona aukeratu dugu, zure entrenatzaile maila, nirea kasu honetan 12 da. Vale, 12. Honen iristen da, zehatu orgea, barra honen bitartez, ezkerra eta eskuinera mugituz, eskuinean han daukagun ura jartzen. Guk mugikorrean daukagunan parean jartzen. Horretarako nahiko interesantea da, fijatu nire mugikorrekoan 1000 polvo estelar eskatzen dizkia dela evoluzionatzeko. Beraz, eskuina joan behar naiz, eta nik izan nuke horrelako zerbait dala. Edo agian pixka gehiago, ez, horrelako zerbait izango da. Bai. Horrelako kotxe bat izango da, nire bapore hona dagoen posizioa. Hortaz, behin posizioa kokatuta, hau zenbat eta esaktuago egin, orduan da hobeto izango izue programak, zure zean nola da. Beraz, eran bat baldin maukazuten neurtzeko, adibidez, nahiko ona da, folio bat hartu, folio bat hartu eta zirkuferentzian angulua jartzea, más o menos, eta erordenagailuan jarri. Eta angulu hartara ikusi dezakezute. Baina, bueno, orain gutxora ere ingo du. Demagun hau dela. Hortaz esaten gu, puntu honetan dauden bapore honak izan daitezke 637 CP eta 762 CP artekoak. CP o PC. CP nik ingelesez ez hotzeiten diotelako. Beraz, zezan nahi du, 637 bat baldin baukezu, Pokemon bastante txarra da beren nivelerako. Ze Pokemon horren nivela da, estimatua, 9,5. 732 badaukazu, esan nahi du, imposiblea dela jolasean, Pokemon bat, entrenatzaile batek 12 nivela daukanak, eta puntu honetan daukanak, 762 baino gehiago izatea. Beraz, Pokemon perfektu izango zen, alde horretatik. Beraz, hori jarri deu, eta ben berago gesten geha eta hemen esate dugu. 3. puntua, sartu honakoa. Zure Pokemonan CP-ak. Nerea 758. Gotzen deu, 58 fijatu, amaierati neko gertu daula. Eta bizitza, 112. 112. Baina, zein berdeu. Boskatu, borreit edo esategu, neurtzeko. Neurtzeko maten digu eta ikusten dugu. Atak eta defentsan, esategu, benetan Pokemon oso hona dela. Beraz, atak eta defentsa otabiatzi otamar. Oso ondo. Estamina 13-15. Hau ez dakiziatik oina 13-15 azaltzeiten, ze aurrekoan 15-15 azaltzen zitzeia. Ena hau seguru. Baina, esatizut ez da oso zehatza. Pokemon oso hona dela ikustu ez zuten. Beraz, hau adibidez izango litzateke mejoratzea mereziduna. Ikusiko dugu beste Pokemon bat jarriko izuet. Doponenak entzizuet, eta nire Pokemoniko momentuan daukadan onena. Dala, Pidgeot bat. Pidgeot aukeratzen dugu. Nivela 12 segitzen du izaten. Eta juten gera Pidgeota daukaten tokiraino. 1600 eskatzen dizkit, baina hau ez... Bai, ez ditut usten gehiago ematen, ikusten, irudian, Darmaz hori zea dago. Ustet, bentsat, hori dela. Edo, akaso horrela izalezke? Ez dakit, jatu daite. Nik hau esan nuke dala. 760. 760 igotzen dut. Eta bizitza 87 dauka. 87. Boskatzeko maten diot, ezateit. Ataka defentza 28-10. Estamina bizitza 15-15. Eta ezateit, benetan Pokemon hona dela. Bizitza ez perfektua da. Ez da egongo jolasean. Maila honetan, Pokemon Pidgeot bat, osasuna gehiago daukana. CP rating ona. Eta battle rating hau ere behiratu behar da. Esan nahi du, borrokarako zein hona dan. 183koa da. Oso hona da. Gimnasio eta juteko. Eta 3. bat eragutziko izuet. Paraz.
Hau harrapatu duten, lehentxo harrapatu duten bat da, paraz aukeratzen dugu, 12, eta barra jarriko dugu, 1300 eskatzen dizkigu. Hau ez, horrelako zertxoa izango. Egin horrela. Ez dakit hau aurrekoa. Itxoin. 2 karamelo eskatzizki, fijatu, hemen karamelo bat eskatzen di, 1000ekin, hemen 2. Eta nerean eskatzizkit. Parazonek. Barka, 1300 eta 2 karamelo, beraz, hementxea, punto hontan da. Geste naiz, 269. Eta bizitza, 34 dauka. Beraz, fijatu hau ja, ez dela haino, na? 25 dauka 30-etik, atakez ez da txarra, baina bizitza 8-15 da. Beraz, evoluzionatzeko, parazagazko ateratzen dienez nik itxarengo nuke oraindik. Evoluzionatzeko, hobeagon bat ateratzen bazaizu. Baina ez da txarra. Ze izango nitzateke txarra, demagun, paraz badaukatela, horrelako txea, hemen puntu honetan dagoela, eta 223 CP daukana. Eta bizitza dauka, 32. Bera. Zateigu hori. Akaso, profesor edo maixoari mamerko diogula, Pokemon hau, ez delako bate hona, atake defentsa bat bakarrik izango luke, eta estamina 2 beraz ez litzateke batera hona izango. Eta posible da, hau da ikuste zute, ze puntutan dagoen, eta akaso tokatzen zaizue, beste paraz bat, puntu honetan dagona, baina 2 hauek dauzkana 29-30etik eta beste 15-15etik, beraz hori merezi du evoluzionatzea. Gero bai, polbo estelarrak eman berko izkio dautzute, amendigoen haino jogotzeko. Baina, polbo estelarra pixkat farmeatu, bakizute farmeatzeko eraiko nena dela arrautza lertzea, ematen dizkitzutelako asko, polbo estelarra, 800 inguru ustet, 5 kilometrokoetan, bintzat. Eta azken fina ez tezuiten, eta zean. Eta hori esango zute, baina ze diferentzia da perfektua izan ez izan. Adibidea jarriko izuet, entzun egin dudana. Dragonite bat, demagun, Dragonite ezagutzeko. Hau, Dragonite bat. Maximo egota eta maximo nivelean, begira, ze diferentzia dago. 500 CP-ko diferentzia dago. 3000-tik 500 asko da, 6 bat da. 3000-an 6 bat da gehiago. Beraz, ez da inongo tonteria perfektua lortzea. Demagun 40 nivelean ez zaudela. Zaudela 22an. Begira, maxima mejoratu ezkero, 300 bat ekstra dauzkatzu. 300 CP extra dauzkatzu. Ez dara bat tonteria, Inongo tonteria. Ikuste zute, erraminta bat dala hau, pixkat gure Pokemona zailkatzeko baleo egutena, eta jakiteko zein evoluzionatu, beraz. Evoluzionatu aurretik, behiratu Pokemon berdina dauzkatzunen artean, zein dako nigerrina. Ikustezula bat daukazula, ez dakit, 29, 28, 10 eta 14, evoluzionatu, oso ona da. Baina ikustezula bat daukazula 15, 10 eta 8, 15, eta Pokemona dela askotan azaltzen dana edo ez dana izaia azaltzen dana, igual, itxaron pixkat beste bat agertzeko eta ikusteko. Irutzen zait, ja baina hasita polbo estelarrak eta galtzatuko ditugula, era optimoenen gaztatu behar ditugula, ez? Hau da, errendimendu gehien emango digutena. Eta, hauxe bide guztia. Espero zuen gustokoa izatea, espero erabilgarri izatea zuentzat. Eta hor ikuste zute behan nire Twitterra, deprodiatxez, dudan bat baldin maukazute, edo Pokemon bat hemen zen bat zute zelkatu eta nahi bat zute izatea nola atera zaizuen, edo merezi duen evoluzionatzea edo, galdetzea nahi bat zute, galdetu lasai Twitterretik,
Eta hauxe izan da guztia, aber hurrengorako ekartzen detan jolasa ikusten zutela zuzenean, muiko horretik. Eta hartara erakusten dizuten nire taldea, eta pixkat nola evoluzionatzen nahi nahi zen. Eta, bueno, besterik gabe, hurren arte. Ale, aio.